Egia esan da titulua ondi xamar gehatze zait, uste titulua jarri genula erdi, ez dakit ni jarri nuen, beste norbaitek edo, eta gero, pixkat, pentsatzen hasitakoan zer esan, eta bar uste, hor web horrian jarri dugun sintesian, hobeto xeagoa azaltzen dela, titulo potolo horretan esaten dena baino, ez da. Itzen nahiko nuke, non gauden eta non gaudenari buruzko egiturazko gogoeta batzuk egin nahiko nituzke, gero koiunturari momentu, abagunearen elementu batzuk ere aletu nahiko nituzke, torren aurrean, pixkat nire tendentzia beti hori da, ezer egin, ez da, ni oso mugimenduko parte organikoa sentitzen naiz, oso ekintzaren lurraldekoa naiz, eta, pixkat, hortik gogoeta batzuk egin nahian, ez da. Ia lortzen dudan lehenbiziko zatia laburtzea, nondik gatozen jakitea komenialako, ez, noragoa zen jakiteko, eta, labur, ez da, 50-60 urteko biziberritze prozesu batean bizi gara, mundu mailan nahiko ineditoa, eta azpian daukana izan zen amets bat, gure horreko belaunaldiak egindakoa, ez. Ametsaren kontzeptu importantea da. Naiz eta oso lausoa izan. Eta zen, guk ez, baina gure seme-alabek aukera izan dezatela, datorkien mundu moderno horretan, irudikatzen zuten mundu moderno horretan, telebista, unibertsitatea, zetorren guzti horretan, euskaraz bizitzeko. Eta euskaraz funtzio guztiak hizkuntza horretan bizi alizateko. Hori zen amets lausoa, eta amets lauso horri joan zitzaizkion estrategia darrak sortzen, soarrez marraztu litzeke zuaitz bat moduan, ez da, korpusa, hezkuntza, kulturgintza, edabideak, helduak, gero enpresa, gero administrazioa, adar bat bezala oso errez marraztu liteke, eta sustrai bezala, batetik motivazioaren inguruko elikatze osoa, eta bestetik nolabaiteko konvergentzia ariketa bat, eta lan banaketa instituzional bat, herri edo gizarte erakundeen eta erakunde publikoen artean, ez da. Uste dut, errelato hori behar dugula, eta errelato horretan aitorpena barreiatzea behar dugula, ez, egin duguna meritu handikoa da, eta nik uste alde politiko edo sektore bakoitzak merituak beretzat hartu gabe, uste dut bidezkoa dela esatea hau jende askoren lanaren emaitza izan dela, ez da. Eta gaurko gaiari lotuta, interesgarria iruditzen zait, bide honen analisi instituzionala egitea. Ze erakunde motekin egin dugu hau, egin den bide hau, ez da. Interesgarria da mundukoei kontatzeko eta gure bureri kontatzeko ere, ez da. Eta da, lehen 60 urte hauetako lehen fase funtsezko batean, guzti hau eginda, adarra hauen oinarria jarri dira, korpusarenak, hezkuntzarenak, kulturgintzarenak, edabidenak, inolako diru publikorik gabe, edo inolako laguntza publiko instituzionalik gabe. Hau da, gizartearen eraketa zibil autonomotik sortutako erakundeen bidez. Horrela sortu ziren ikastolak, eta ikastolak izan dira gero. De eredua, eta orain duguna sortu duten intuizio nagusia hortik sortu zen. Euskara batua ere, nolabait badakigu nondik eta nola sortu zen, kulturgintzaren mugimenduak, lehen edabideak, hau da, euskalduntza alfabetatzea, oinarriak, orain dugunaren oinarriak frankismoa jarri ziren. Hori ulertzea garrantzitsua da gure buruaren autopercepzio instituzional horretarako, ez? Eta gero, bigarren fase funtsezko batean jakina, torri ziren erakunde publiko autonomikoak, eta horiek hartu dute neurri handi baten prozesuaren gidalitza partziala, eta horri izan dugu, nolabait joko banaketa bat, erakunde publikoen paperaren, eta gizartetik sortu eta gizarte amets batetik erakunde elikatutako erakundeen artean, ez da? Eta hori kokatzen da gizarte irakurketa konplexuago batean 3 zirkuluetan, ez da? Batetik, estatua, eta beraz, bere funtzionamendu administratibo funtzionarial publikoa, kapitala, eta bere funtzionamendu lukratiboa, lukroaren
arabera antolatzen den prozesu osoa, eta badago hirugarren zirkulo bat, beraz kontuz publiko pribatu, hor ez da agortzen dena. Badago hirugarren zirkulo bat gizarte antolatua dena, eta gizarte antolatuak funtzionatzen du ez, bai, nolabait estatuaren logika administratibo funtzionariarekin, eta ez, nolabait, lukroaren antolamenduarekin, baizik eta gizartetik sortutako bestelako balio, amets eta prozesuen bidez, ez da, hor kokatu ditzakegu, ehiztari elkarteak, elizak, euskalgintza eta beste mila gauza, ez da. Orduan, hirugarren zirkulo horretan hartu dute oin neurri oso handi baten euskararen azpiegiturek frankismoan, eta ondoren daukagu olako hibridazio bat, eta lan banaketa, paper banaketa bat, erakunde publikoen, eta gizartean oin hartzen duten erakunde zibilen artean, ez da. Kontuz hala ere, erakunde zibilen gai hau ez nuke gehiegi handietsi nahi, segurazko hor ditugulako gure gogoeta handienak, ez da, zenbatean izan behar dugun azpiegitura, zenbatean izan behar dugun mugimendu. Azpiegitura tekniko izan edo mugimendu izan, bi gauza oso desberdina dira, naiz eta biak sartzen diren gizarte antolatuaren esparru horretan, ez da. Nola gauden ikusten baldin badugu, ikusten dugu gure artean ere, bueno, ahoz desberdina daudela, eta on egiten digutela ahoz desberdinak, ez? Badira, hau gaizki doala esaten dutenak, eta gure ezintasunak modu gordinean seinalatzen dituzten euskaltzale adimendun eta nolabait argudio sendoekin. Eta bestetik, bueno, bada ikuspegi optimistagotik gauzak ikusten dituenik, ez da. Zentzurtan iruditzen zait bi alde tokatzen zaigula gestionatzea, labur esango dut, batetik arrangura errealista bat, hau da, ez gaude ondo, gure gorputza ez dago ondo, hor ikusten dudana Bilbo da, bai? Eta, bueno, Bilbon edo Donostian, gure herrietan gertatzen ari dena, eta belaunaldi gazteekin gertatzen ari dena, eta, bueno, egunero ikusten dugu, eta, bueno, diagnostikoa larria da, ez da, diagnostikoa da, minbizi bat, orain dela 60 urtetik, osatze prozesu partzial baten dagoena, bai? Eta, esan dezakegu mundu mailatik begiratuta, minbiziaren kontrako terapia experimental aurreratu xamar bat gauzatzen ari garela, gauza askotan aurrera goazela, beste gauza batzutan sintomak kezkagarria ditugula, eta, bueno, hor, ez da, abentura horretan gaudela, ez da. Baina bestetik, txamponaren beste aldea, dalen pixka lehen zan duela, ez da, egin duguna, ikaragarria da, mundu mailatik begiratuta aurrekari gutxikoa, meritu handikoa, eta, bueno, bi metafora erabili ditzakegu, ez da, bat botilarena, bakoitzak ikusiko du botila erdi ustua edo erdi bete ikusi nahi dugun, baina botilak zuloa ere badauka, eta likidoa galtzen ari gara, betetzen ari garan baina aldi berean, ez da ikusi behar zertan ari garan likidoa betetzen, nondik galtzen dugun likidoa, eta bataz besteko emaitza zein den. Eta bestetik, urbiaren metafora erabili izan dut azken aldian, ez da? Dute oso belaunaldia ameslaria izan zela transiziokoa, behar bada amets potolo egien belaunaldia, ikuspuntu politiko ideologiko ijotik eta bar, eta uste genuen, zerua jango genuela, uste genuen, edo uste zuten, eta, euskalgintzaren kasuan, aizkorrira igo nahi genuen hamarkada gutxitan, eta hamarkada hauetan, uste dut meritu handiko igoera egin dugula, baina urbian gaudela, ez da, urbiako lainopean, uste dut gehienok segurazko ezagutzen dugula, Arantzazu urbia aizkorri, ez? Eta, urbiako lainopean gaude, eta gaina lainope esateak ere, uste dut baduela zentzua, estrategia asko lauso eta berpentsatzeko garaian ditugulako, ez da? Honetan, hemen aurrean dudan kikekin pas egoera ere ditu izan dio, eta oso errez esplikatu liteke, adarrasko ditu, baina simplifikatzeko, ez da? Iristen ari gara jakintzaren universalizazioaren atarira, eta hau datu handia da. Behar da, hemendik, kalkulatzen da hemendik, kikeri hartutako entzundako datuak dira. Ez da, hemendik, 10 urtera, 30-35 urteko populazioaren, hortik beherako populazio ia osoak euskara ezagutuko du. Gaur egun 3,3 gutxi dira, ezagutzen ez dutenak, 20 urtetik bera. Beraz,
ezagutzaren universalizazioaren ataria atzmamiekin ikutzen ari gara, ez da? Ikaragarria, ez? Izugarrizko arrakasta, eta nolabait, aukerak biderkatu ditzakeen eskenatoki bat, ez da? Eta, txamponaren beste aldean, etxeko transmisioa egonkor, baino, nolabait, estankatzen, arnasguneetan pikin bat atzera, kulturgintzan gari baten izan zuen referentzialtasuna galdu eta oso inpaktu gutxi euskal komunitate gotorretik kanpora, administrazioan ezagutzan pauso batzuk eman da, baina inertzia nagusi, administrazioa euskaraz funtzionatzen ez dugu jarri, hola orokorrean esan da, telebista arloan eta hainbat arlotan atzera egin dugu, eta erabilerako datuak, nik uste hemengo entzuleriak, nik bezain ondo ezagutzen dituela, pixkat ze kurba momentutan gauden, ez? Beraz, uste dut bi norabide posible hartu ditzakegula Urbiako lainope honetan. Eta da, aizkorringora, guk eta gurekin belaunaldi berri batek esaten baldin badu Urbiaren jotorra ginen, hau paleska mutilok, desafio potolo berrien aurrean uin berri bat sortzea guaz, ez da? Aizkorringora, edo, fondan txoixoa eta zagardo hartu, eta bertan goxo, eta poliki-poliki iluntutakoan behera, ez da? Uste, bi aukera horiek oso errealak direla, eta joan beharko genukela autobus publikoan, belarria jarri, eta sentitu, ez? Norantz doa benetan hau, ez? Orduan, uste dut, aukera bikoitz honetan, badugula tapoi handi bat, nagusietako bat, dibarra nagusia momentu honetan, eta harinez bereziki autonomi elkartetik begira, eta da lan eremua. Lan eremua horma erraldoi bada momentu honetan. Gero itzuliko nez pixkat horretara, ez da? Esana dago, ez da bindela aspalditik, baina hiruko plan hori, ez da, ekintza, estrategia eta bizioa, etorkizun ikuspegia, ez? Ekintzan oso jaioak gara, oso herri ekintzailea gara, hala izan gara bintzat, eta horretan ari gara, eta azpiegitura, eta elkarte, eta gauzapila bat ditugu. Baina ekintzak estrategiaren alaba izan behar du, ez da? Taldi berean estrategia bizioaren alaba da, ez? Etorkizun ikuspegi, ilusionagarri eta amets konpartitu baten alaba da. Ez da, nik uste dut ametsa dugula, pixkat lausotua eta hori berrekoiztu behar dugula, eta horri lotutako estrategia darrak berregin behar ditugula. Uste dut, galdetu behar dugula zein den orain gure ereite estrategia, gure hezkuntza estrategia. Eta azten egotan ambizio pixkat egin, igual de eredua gelditu zaigu motz, eta igual eredua pentsatu behar dugu, edo igual ez. Ez dakigu, baina guazen pentsatzera zein da gure ereite estrategia. Pentsat nik botako titular bada, gaur egungo gure hezkuntzak ez ditu ekoizten 21. mendean hiztun, kontziente, kompetente eta koherente izango direnak. Ez ditu ematen aski baliabide da, sustantiboa, 21. mendean hiztun, kontziente eta kompetente izateko. Zer falta zego? Ereite estrategiak. Zein dira gure unibertsitate estrategiak? Euskarazko unibertsitate kooperatibo bat sortzea joan behar dugu, edo ondo gaude bezala. Zein dira gure edabide estrategiak? EITB jarri behar dugu erdigunean, eta gure baliabideen 80% hartzen jarraitu behar du, edo meloieri iriki behar da, ez duelako adibidez telebista formatu honen funtzionatzen. Eta bar, ez? Gustot dena galdetzeko gaudela, zein dira gure kulturgintza estrategiak, eta bar. Eta, hortan optimistia izan nahi dut. Uste dut baditugula horretarako azpiegiturak, badago jendea, hemen dago jendearen zati importante bat, erakunde publikoetan, erakunde sozialetan, uste dut baditugula erakundeak eta pertsonak hori egiteko, eta badira sintomak gogo eta horretan hasita gaudela.
sartze txiki bat beste gogoetatxo batean, eta da, aurrera egiteko konsiderazio batzuk, batez ere belaunaldi gogoeta bat, ez da? Hemen, belaunaldi gogoetegin aurretik afirmazio bat, eta da, datozen 10 aldietan ere, eta gure seme-alaben belaunaldietan ere, eta 3 lurraldeetan, 3, Nafarroa, iparraldea, eta hemen, euskaldun kontziente eta koherente eta kompetente izateak eskatuko du nahimen desira edo alegin komponente bat. Ez gara iztun estandarrak, alegin bat egin behar dugu egunero, Donostian, Bilbon, Aretxe balten euskaraz bizitzeko. Hori datu importantea da, ez gara nolabait egoera estandar batean bizi eta ez biziko ere pixka batean. Eta nolabait horrek nolabait eskatzen du alegin hori elikatu egin behar dela, motivazio elikadura izango dela gure zereginetako funtseskoetako bat, ez? Nola bir sortzen dugun lana, bir sortzen dugun nahia, barkatu. Eta horren aurrean ikusten dugu baita ere belaunaldi aldaketa bat, eta belaunaldi horretan atxikimendu modalidadea aldatzen ari dela, ez da? Gauzeri lotzeko, gauzekiko konprometitzeko jarrera desberdina da, ez dut esango hobea hotxarra denik, desberdina, gu askoz modu solidoagoan lotzen gintzaizkion gure dantza taldeari, gure afizioari, gure hizkuntzari, gure familiari, gure gauza askori. Gaur egun atxikimendu modalidadea aldatu egin da belaunaldietan. Ez dakit, garai baten itoitzek nahiago izan zuen desagertu inglesez kantatu baino, eta orain itoiz baino askoz euskaldun etxekoagoak direnak, esaten zutu, guk inglesez kantatuko dugu, eta ez da zer gertatzen, eta aldatzen ari da, nolabait, atxikimenduaren gaia. Eta gero bestetik, belaunaldi berriek sentitzen dute ziklo hau, urbiara igotziko zikloa ez dela eurena, bai, gauzak eginda datozkie, oso instituzionalizatuta ikusten dute dena, bai, eta horrek ez du laguntzen, ametsaren erregaia, bir sortzen, bereziki gazteriaren minoriarik ameslarienean, ez du laguntzen, bai, ez dira protagonista, ez dute espazio handirik protagonista izateko, espazioak guk hartzen dizkiegu, instituzio publikoetatik eta instituzio sozialetatik. Eta hor badugu problematika bat belaunaldi berri honek, ez da? Kokapen honetan, eta pixka bat jetxita, pixka bat mugimendu autoeratuetara, Euskaltzalen topagunearen kokapena hor kokatuko litzateke. Ez da, lehen esan dudan banaketa instituzional bikoitz horretan, batetik erakunde publikoek sortutako azpiegiturak, funtsesko eta ezinbesteko ditugunak, eta bestetik gizarte antolamendutik sortutako azpiegiturak mila adarretan barraiatuan, ez? Gure adar guztietan korpusak baditu bere erakunde, gizarte erakundeak. Euskaltzaindia, Eloi Arzuzei, eta gizar, hezkuntzak baditu bereak, edabideak baditu bereak, edabidegintzak, euskalduntza alfabetatzeak baditu bereak, kulturgintzak baditu bereak, enpresei begira dagoen prozesuak baditu bereak, badugu nolabait zuhaitz oso bat erakunde sozialez osatua, hor nolabait magma horretan kokatuko nuke topagunea ere, baina nolabait euskararen gizarte erakundeen uniberso txiki hau ikusi liteke bi mugimendu, bi aldetatik, ez da? Esango genuke, euskararen gizarte erakundearen konglomeratu honek partzialki kontseiluan biltzen denak eta kontseiluen ez daudenak ere barne hartuta, izan behar du ez bakarrik gizarte aktibatzaile, motibatzaile eta euskararen ametsaren barraiatzaile, baizik baita ere azpiegitura gauzatzaile. Baina, esaldiari buelta eman da, ez bakarrik azpiegitura tekniko eta gauzatzaile, baizik baita ere gizarte aktibatzaile, motibatzaile eta euskararen ametsaren barraiatzaile. Eta uste dut, bigarren esaldiak zentzu gehiago duela, bigarrenera etorrita gaudelako. Bai? Euskalgintza oso antolatuta dago, baditugu egiturak, baditu milaka teknikari, esateko modua da, bai? Oso egituratuta gaude, eta bagara euskararen azpiegitura gauzatzaile okurritu dakizkiguken adar guztietan.
baina ez dakit bagaren, euskararen, ametsaren, barraiatzaile, motibatzaile eta gizarte aktibatzaile. Uste dut muskulu hori ahuldu zaigula eta hor gogoeta egitekoa dela, ez da? Hemen zati bat, uste dut zati bati saltu egin dio dela, eta non dago zati hori? Bueno, buruz esango dut, lehen erburuz hainez bai. Bai, a ber, nik oain dela 5 urte idatzi nuenean iztun poliza eta hori ez da lan individual bat, bezik eta, hainbat elkarrezketa konpartitutan eta oso garai densoa izan zen, banuen kezka bat, ezta? Eta kezka zen garai politiko berri honetan, nolabait gatazka armatua atzean utzi zuen garai politiko berri honetan, bazetozkigula aukera berri batzuk, kontsentsu berriak eta sortzeko, baina intuitzen nuen aukera handiak zeudela zapuzteko joko politiko bat zetorrelako, bai? Eta joko politiko horretan beste behin euskararen aurrera pauso erraldoiak egiteko aukerak zapuztuko genituelako bereziki bi kultura abertzaleek, edo bi kultura politiko abertzaleek zuten hegemonia borrokagatik. Eta hegemonia borrokagatik euskararen bandera hartzea bereziki kultura politiko abertzale batentzat oso, goxoki erreza zela, eta horrek zapuztuko zituela zenbait apustu estrategiko batzuren obesteren mesedetan izan zitezkeen susmoagatik, ez da? Uste dut arrisku hori oso erreala izan dela, eta susmoa dut zorionez, esateko moduan gaudela, arrisku hori saiestu dugula denen artean azken 5 urte hauetan, eta orain dela 5 urte gustora, honik behintzat gustora sinatuko nukeen giro politiko, sozial eta euskalgintza barruko zantzagun giro batean kokatzen asmatu dugula, eta nik uste dut euskaraldia dela horren erakusgarri eta adibide on bat, ez da? Eta aipatzen genuen kontzeptua garai hartan izan zen zoru komuna. Egin dezagun zoru komuna, ez dezala inork euskararen bandera, politikoki errentagarria bazaio ere, gizartean zabaltzen duen mezua delako, orden euskara sensibilitate politiko horren kezka da nagusiki, subliminalki, ez da? Kontuz horrekin, uste dut hori saiestu dugula, eta zoru komunaren ideia mamitzen ari dela, baina kontuz, zoru komuna bai, baina ez bataz besteko epel baten geratzeko, baizik benetan, ausardia handiko pausuak emateko. Bestela, zoru komuna trampa bat izan daiteke, ez da? Eta uste dut pentsatzeko gaudela, zein diren datozen 10 aldiko pauso handiak. 20ko 10 aldian, 20 eta 30 10 aldiko terminotan uste dut pentsatu behar dugula, eta esan dezakegu, 60. hamarkadan, titular nagusi bat, euskara batua, eta horren inguruko hainbat gauza. 60. hamarkadan, ikastolen eklosioa aurretik zetorrena. 80. hamarkadan, EITB, eta beste hainbat gauza, 80. hamarkadan beste gauza batzuk. Zein dira datozen hamarkadarako pauso handiak? Eta uste dut asko direla, lehen aipatu ditut hainbat adar, ez da, edabide estrategia, ereite estrategia, gauza asko, baina uste dut benetan hamarkada terminotan jarrita, daukagun horma nagusia lan eremua dela. Eta oso errelato logikoa ikusten dugula begi aurrean. Eta da, azken 60, 50 eta bereziki 40 urtetan, izugarrizko inbertsioa egin dugu gizarte moduan, hezkuntzan. Eta momentu honetan, hezkuntzatik euskaraz, nolabaiteko euskaraz, baina euskaraz ateratzen den belaunaldi horiek, aurrean daukate horma erraldoi bat. Eta da, lan mundua masiboki, erdelduna eta erdelduntzailea da. Uste dut benetan, hori datorkigula, hori dela urrengo erronka, esan dezagun, globala, zentrala. Eta beste adar guztietan ere, jarraituko dugu,
baina uste dut horri heltzen ez badiogu, gure burua engainatzen ari garela, eta belaunaldiei iruzur bat egiten ari garela. Lehenbizi datorren galdera da, baina gai gara gu, olako prozesu erraldoi bat, olatu erraldoi bat martxan jartzeko. Uste dut erantzuna dela baietz, 25 urte daramagu experimentatzen, aspaldi hasi ziren Elai eta ikerlan honetan, eta badaukagu nolabitzen da teknikari batalioi bat. Uste dut Euskal Herriko teknikari garrantzitsuenak momentu honetan Emunen, Eluiarren eta enpresa horietan daudela. Eta galdera da, ia batalioi horiek dibizio bihurtu ditzakegun, eta karril hori erdigunean jartzen dugun. Uste dut teknikoki hori egiteko gaitasuna pilatu dugula 25 urtetan, baina honek eskatuko duela inoizko artikulaziorik handiena. Hala uste dute, inoizko artikulaziorik handiena. Zeren artean, batetik, esparru handiko erakunde publikoen artean, Jaurlaritza, Nafarroa, iparraldean ikusiko dugu, zerak, diputazioak, hau da, erakunde handiak, 2 tokiko erakunde lokalak, udalak, 3 tokiko euskaltzalen mugimenduak. Hau ez dugu egingo teknikarien bidez bakarrik. 4 euskalgintza sozialaren masa osoa, kontseiluan biltzen den euskalgintza osoak esatea, bakoitza gure sektorea eta gure negozioa zaintzera, baina karril honetan jartzen gara denok, egin behar den animatze, presio, guzti horretarako, eta 6 beso teknikoa. Eta beso teknikoa badugu, badator, ez da. Hemen entzuten ari zaigun lagun batek ni baino esango du, Juanjo Perezek gai honen inguruan aportatutako idea batzuk dira, gainera honek zentzu betea du, batetik belaunaldi begiratu batetik, eta bestetik gaur egungo euskaldunen karakterizazio batetik. Gaur egungo euskaldun gehienak gune ez euskaldunetan bizi dira. Eta retrato robot bat izan liteke euskaldun mota baten retrato robota, eskolan ikasi nuen, bizitzan ez dut erabiltzen, urte batzutan erdoituko zait edo ahaztuko zait, ez nire familian, ez nire kuadrilan, ez lanean erabiltzen. Eta, nolabait kikek bere zean esate zuen bezala, ez da urrengo belaunaldiak orduan ikusiko du, orduan nire ari zaizkit eskolan sartzen, hizkuntza bat, nire aitak eta amak ere gauza bera egin zuten, gero ez erabiltzeko, hau zer da. Orduan, gutxienez, lan eremuak eskaintzen badio bilbotar horri, gasteiztar horri, arrasatear horri, esatea, nire eskolako hizkuntza izan zen, baina lan eremuan ere, behar dut, badut, ez da. Uztot, hori dela, ez da, aurrean daukagun, urrengo estrategia, lan eremu gauza zabala da, eta behar bada, eremu bakoitzari buruz gauza desberdinak esan ditzakegu, baina 110.000 funtzionario ditugu. Funtzionario langile publiko ditugu herri honetan. Osakidetza, ertzantza, administrazio mota guztiak, igual, munduko administraziorik gizenenetakoa daukagu, hori bide batez esan da. Hor, 110.000 familia dira, azteko, ez da? Eta Juanjok egin ziren galdera bat, uste dut ertzaintzako izela edo, zuek, orain dokazuen ingles maila, euskara maila, ingles maila bazenute, eta ingles maila horrekin, euskara mailaren pareko ingles maila horrekin, Inglaterrara joan behar bazinate lanera, zenbat hilebetean jarriko zinatekete, inglesez lan egiteko moduan. Hilebete gutxi. Aplikatu dezagun hori, euskarara, ez? Hor zabaltzen zaigu, uste dut, gai baldin bagara, karril bat, aukera handiak dituguna, ematen dizkiguna, eta segurazko honek eskatuko du akordio politiko, sakoneko akordio politiko bat, hasteko bi kultura abertzale handien artean, honi heltzen diogu, bai? Eta bestetik, beste kultura politiko batzutan ere. Eta belaunaldi ikuspuntu batetik, bai guri, eta bai, eta nagusik urrengo belaunaldiei ematen die zentzu bat, bizio bat, relato bat,
Urbiako lainopearen desblokeo bat, eta hori ez, kontakizun bat, ez? Orain lan mundua, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, aspaldi esana bide batez. Eta uste dut, euskaraldiak ematen digula hau amesteko angelutxo bat, ikusi dugulako eskala handian eragiteko gaitasun batzuk izan ditzakegula, transversalitate politikotik eragiteko gaitasun batzuk izan ditugula, eta, nik uste, bide honean egindako ahalegin bat dela, ez da? Nire kezka, eta batzukin partekatu izan dudana da, aldi berean kontuz, ez da? Askotan gertatzen delako, daukazu aurrean, izugarrizko zeregin bat, eta izugarrizko zeregin horri itzuri egiteko, dispertsatzen zara, bigarren mailako zereginetan. Ez da dila izan euskaraldia, zeregin potoloagoetatik dispersatuko gaituen aitzakia, ez? Piskat, hori piskat aipatu nahi nuen, zenbat, 10 minutu. Hau esan ondoren, uste dut, esango ditut gauza positibo edo gustora entzungo diren batzuk, eta berra ezain gustora entzungo diren beste batzuk, ez? Alde positibotik entzunda, hasita, uste dut amez dezakegula alako eskenatoki bat, ez da? Eskenatoki desiratu bat, ez da? Alderdiak gai honen inguruko akordio sendo xamarretara bidean, Euskararen gizarte erakundeak beren azpiegitura lanak egiten, eta 3, euskaltzale mugimendu zibil autonomo eta bere gain bat, Euskararen ametsaren erregaia gizartean zabaltzen eta horren lidergoa hartzen, nolabait esan da, ez da? Nolabait, lehen aipatu dugun desioa nahimen hori elikatzen, ez da? 3 gauza jarri ditu, ez da? Alderdiak eta instituzio publikoak, Euskararen gizarte erakundeak azpiegitura lan egiten, jarraitzen horretan, eta mugimendu zibil autonomo bat ametsa taupatzen esan ezagun, ez da? Uste dut eskema horretan, Euskara elkarteen mugimenduak eta euskaltzaleen topaguneak funtzio berezi bat duela betetzeko, berau delako Euskararen gizarte erakundeen konglomeratu horretan, mugimendu izaerara gehien hurbiltzen dena edo gehien hurbiltzeko potentziala duena. Batetik. Bestetik, taupada politiko, autonomo eta zeharkatzailea gehien bermatu den aldea ere berau delako. Eta azkenik tokian tokiko aktibaziotik gertuen dagoen mugimendua delako. Uste dut, euskaltzalen topaguneak hartu behar duela kontzientzia, Euskararen gizarte erakundeen esparru honetan, bere funtzioa berezia eta bere bizikoa dela. Eta lehen aipatu dudan karril zentral horretan ere, uste dut euskaltzalen topagunearen eta euskara elkarteen dinamizaziorik gabe ez dela etorriko. Esan dezake jaurlaritzak, arautzen dugu 2010-erako enpresa, tamaina honetako enpresek hauek bete behar dituztela, eta emango ditugu incentiboak zergen aldetik, dana alako aldetik. Udalak ere esan dezake, X, beso teknikoak egingo du egin behar duena. Baina herrietan ez badugu sortzen, nolabait esan da, animazio eta presio sozial bat. Enpresak horretara jartzeko, segurezko ez gara urrunegi iritsiko, ez da? Denen artean uste dut egin dezakegula, eta uste dut lehen aldiz gaudela hori modu koordinatu batean egiteko baldintza mentaletan, baldintza politikotan, eta baldintza sozialetan, ez da? Noan orain pixkat alde kezkatua gora, ez da? Arrisku eta olguneak aipatzera, ez da? Batez ere, mugimenduaren 3. Zeregin horretatik. Nik uste instituzionalki eta instituzio publikoetan eta azpiegitura sozialetan
indartsu gaudela. Egingo dugula, ez? Zalantza gehiago dut, euskararen amets hori, belaunaldi berrietan taupatzeko gai izango garen, ez da? Oro har, uste dut euskalgintza oso instituitua, erakundetua edo instituzionalizatua dugula. Hor badago, zerak aipatzen zuen irigaraik, ez da? Instituyente eta instituidoaren arteko dialektika, ez da? Beti egon behar du indar instituyente bat, eta hori izaten da indar kaotiko, ameslari eta sortzaile bat. Eta gero horrek sortzen du indar instituitua. Eta paradogikoki indar instituituak energia instituyentea itotzen du. Eta aldi berean indar instituyenteak berriro, instituzioa edo puskatzen, edo handitzen, edo berritzen du, ez da? Eta oreka horretan, uste dut oso instituitu aldera joan da garela, batzu beharra da, modurik eskorrenean eta kritikoenean esaten du, euskara eta kultura funtzionarien esku utzi dugu, batetik funtzionario publikoen esku, eta leku guztietan teknikaria barriatu ditugu, eta bestetik funtzionario sozialen esku, ez da? Bigarren mailako zerbitzu funtzionaritza, ez baina zerbitzu teknikaritza bat sortuz. Ez naiz kokatuko kritika beltzen horretan, ez dakit, 2 bat urte daramatzat mundu honetan, eta denetik egitea tokatu zaigu, eta garbi dago, denak, ez denok, baina bintzat arlo guztiak ditugula beharrezko, baina badugu horre realitate bat, errigintzan ero, indela hilebete edo errigintzari buruzko gogoeta bat egin genuen, horrelako zera batean, eta horrero hori zen, ez da, errigintzalako ez gara usten, ari, protagonismorik eta espaziorik belaunaldi berriei, dena instituzionalizatzen dugulako, ez da? Udaletxeak ditugu teknikariz betea, teknikariak, kultur teknikariak, berdintasun teknikariak, ingurune teknikariak eta gazteria teknikariak, ez dena kopatu dugu, eta hori falta denean, gainera, beste ez da gizan bat teknikari gizarte erakundetan, ez da? Bai, baina kontuz, ez ote garen ari espazioa jaten ametsari eta bereziki belaunaldi berrietako sektorerik ameslarienei. Nik ikusten ditut belaunaldi berrietako sektorerik ameslarienak gure euskalgintzatik hemendik deskonektatzen. Ez nahiz luzatuko gehi horretan, ez? Uste dut badugula egoera ez desiragarri batera iristeko bidea, eta da, lehen aipatu duan inpase egoera horretan instalatzeko arriskua. Eta instalatzea instituitzetik gertu dagoen hitz bat da fonetikoki ere, eza? 5 minutu, bale. Gure arteko pesimistarik beltzenek edo kritikoenek esango dute, marraztuko dute egoera ez desiragarri hori, esan ez, bai oso ondo, giro berria dugu euskalgintzan, euskaren gizarte erakundeak gero eta integratu dugu sisteman, hitzarmenak lortzen jaurlaritzarekin, por cierto, esango dute, eta, arrazoi parte betekin, hemen hitzarmenak lortzen dituzte sektorerik ahaltzuenek, hau da, jaurlaritzak egin dezake, zein euki behar dugu kontentu, nun dago euskalgintzako teknikarien masa, euskalduntza alfabetatzean, hoiekin hitzarmena, kontentuki ditzagun hoiek. Bigarrena, edabideetan kontentuki ditzagun, edabideetan euskaratik bizi direnak. Bai, hau da, eta hori, eta berba ondo dago, baina antolatu ditzake politiko bat, euskalgintzako masa soziala ere, euki ditzagun kontentu, danak lanean, teknikari pila balanean, ondo. Eta uste dut, behar dugula, ez nabil horrekiko kritiko, baina kritikoenak esango lukete, bale, danok kontentuago, danok integratuago, baina jarraitzen dugu likido galtzen, eta batzuk esango dute moduan, zianuroa ja efektua egiten ari da, eta autopsiaren frogak, etorkizunek autopsiarako frogak idatziko ditut, ez da. Zentzu horretan, eta topaguneari begirada, mikrobegirada bat, ez dut orokortu nahi, eta badakit zuek ni baino askoz gehiago dakizue, ni ere nolabait barruan nago, baino ez ditut datu guztiak manejatzen, eta badakit zorionez Euskara Elkarteen
errealitatea zabala, dinamikoa eta beratza dela, baina praktika txar batean begiradatxo bat, ez da? Nire inguruko herri batean, herrigile sendoetako batek, sendo eta konprometituetako batek, esan zidan, ni baituk 15-20 urte ez naizela Euskara Elkartera hurbiltzen, ez diat gehi jakin nahi. Esan diat, beti ikusten diat teknikariek ordezkatu ez, bezik eta ordeztu dutela ametsa, eta liberatuek ordeztu dutela militantzia. Bihurtu daia udalarentzat zerbitzu emaile tekniko, eta ez nahi ezak erakartzen Euskara Elkartea. Eta da, herriko euskaltzale gotorretako bat, ez? Eta herri horretan bertan, 7-8 lagun inguru kobratzen dute soldata Euskara Elkartearen konglomeratutik udalari zerbitzuak eskainiz. Uste dut Euskara Elgintzaren desafio nagusiei ez daiela erantzuten. Eta Euskaraldian inguruan ere, taldetxo bat, eta ia liberatuak bakarrik joate ziren, eta gainera, liberatua etzen jende batek Euskaraldirako zerbait anbiziotsua planteatzen zutenean, liberatuak, kontuz, pentsatu zer landak arkiten dira horrek. Hau da, mugimendu sozial bat izan behar duenetik, 1000 legoatara. Bai? Eta uste dut, eta hemen ikusten dut Jesus Murua, eta berari askotan entzuna diot, eta beste batzuei ere, pixkat bertsozale elkartean esperientzia, ez? Eta gauza bat ez dut esan gainera. Euskara Elkarte honetan, eta beste askotan, liberatuak ziklikoki aldatzen dira, oso urte gutxi irauten dute, eta pasatzen dira gazteak, beste lanpostu bati begira dauden gazteak, bitartean zerbait egiteko, eta ondo egiteko behar bada, baina lanpostu publikoei begira dauden bitartean, Euskara Elkartean, nire gaztaroko 3-4 urte pasako ditut, ez? Uste dut benetan ez dela bidea, ez? Eta Jesus Murekin jarraituz, Bertsozale Elkarteak egin zuen apustua, esan ez jarriko ditugu, gure teknikariak izango dira maila handikoak, administraziotik aterako ditugu, eta haien pareko landu intasuna emango digu batetik. Eta liberatuen lana da bolondresak aktibatzea. Edo horretarako dago, edo ez dago. Ez bolondresen lana ordeztea. Baizik eta bolondresak aktibatzea, eta bestela etxera. Eta nik uste horretan, instituiente eta instituitu horretan, oso alde batera joan duela zenbait Euskara Elkarte. Dut, gogoeta bat egin beharra dagoela horretan, eta ja bukatzen dut, modu positiboagoan, ez da? Uste dut, 3 gune horietan, erakunde publikoak, erakunde zibil, baina azpiegitura bezala artikulatuak, eta mugimenduaren arloa, 3 horietan, 3. dugula orain lantegi nagusi. Eta titularrekin bukatzeko adar asko ditugula lantegi, Uzot, erdiko karrila lan eremua dela behintzat horretaz gogoeta serio bat egin behar dugula, eta alba dugu akordio politiko sendo bat lortu. Eta, guzti horretan, Euskaltzaren topaguneak funtzio berezi bat daukala betetzeko.